Aurten lehenengo aldiz Rural Kutxa aizkolari txapelketa ospatu da. Rural Kutxa gizarte ekintzaren eta Zertzena herrikirol elkartearen elkarlanari esker. Kasu honetan, aizkolari gazteen ikusgarritasuna ahalbidetu du Rural Kutxaren gizarte ekintzak. Eta kanporaketak Araba, Nafarroa eta Gipuzkoan zehar ospatu dira. Gaur, hemen Astigarragan ospatuko da finala handia, herrikiroletan tradizio handia daukan herria. Eta guztiok eguerdi polit bat ospatuko dugu. Egun handira iritsi gea, finalera. Eta nola iritsi gea honea, Rural Kutxai esker eta Zertzen herrikirol taldean uztartu ditugu bi hauek, eta lortu dugu txapelketa bat antolatzea Euskal Herriko 23 gaztea mutilak aizkoran, binaka eta emakumeak ere binaka. Egin ditugu gaur 6. ekitaldia izango da, finala, 5 egin ditugu, 5 herri desberdinetan, harrera oso politi izan du, oso gusta gaude, eskerrak eman besteik ez Rural Kutxari eman digun aportazio batekan eta laguntza batekan. Rural Kutxa gizarte ekintzak antolatuta, lanean segitzeko gogoa dakagu eta aber final poli bat ikusten dugu. Azpimarratu nahiko nuke ere bai, Rural Kutxak kirol arloaz gain, arlo sozialean ere proiektu oso interesgarriak eta garrantzitsuak jorratzen dituela. Gizarteari bere hondarraletxoa eskainiz.